Gaur Foru Aldundiak eta IKA-lau aliantza teknologikoak hitzarmen bat sinatu dute. Eta naiz eta duela hilabete batzuk elkar lan egiten dute, hitzarmen honekin teknologiaren aldeko interes eta konpromisoa indartu nahi izan dute. Kolaborazio publiko-pribatu horren barruan baita ere, IKA-lau aliantza teknologikoarekin hitzarmen hau bultzatzen dugu. Beraz, hori izango litzateke marko orokor hori, eragile berri batekin. Sinadura honek, garraiobide sistemen master bat eratzea suposatuko du Euskal Herriko Unibertsitatearen kolaborazioarekin. Baita ere, mikrosare elektriko bat ezarriko da elektrizitateko produktu berriak egin ahal izateko. Hitzarmenak, ibigailu fluxuak kudeatzeko sistema proiektua ere abian jarriko du, Mobility Lab bat zabalduz. IKA-lauek eskainiko diguna neurri handi batan izango da alde batetik, esperientzia, ezagutza eta oso zentru aurreratuak ditugu. Azkenean, hitzarmenak proiektu estrategiko berriak sortzea ekarriko du enpresa publikoaren eta pribatuaren elkar laguntzarekin.